Zu pello, toki laseia dago, Nei itxesuek ematen dit kriston lasaitasuna. Etxe olatuek, hortzimoa. Azu? Lasai zaude? Eta azu kontu, han aparkatu bide guzti hau egin dut, eta esango nuke, behin ez dituela behitu itxesua, eta azu kontu. Ez da guartu itxesua dala. Gu badakata inbeste kontuten, eta behi, pake ematen dit, normalia baina eskeztakat hortako degaitasuna momentu gontan, egile esan. Enfokatu xei, dauzunean. Ordu gutxi falta gaia. Eta egile esan, elkarrezketa arbizuneen bestek ez ginakan. Bilok arbizu arraga, lengusiek, familia herri jendakao. Beia hemen gaude, Donostin, Jorge Oteizan eskultura honen onduen, eraikuntza hutsa, 1957, eta nik pello nahi bai galdetzen diot. Zatu, zertan aega hemen, gaur, zutani, mitoaroa 3 astiar da honien, ordu gutxi falta genien San Mameseko eta haiek zabaltzeko. Bueno, gila da azken garrien estimulu asko bezala, ez? Bizien eta hainbeste mitoaroa, zetak, gertatzen nahi dakion guztiakin, krisi existentzial puntutxua dakatela onartu berra dakat, ez? Hemen utxunia. Eta Santelmo bertan dakau, museua, asko urtzen dakit, azken hilatetan nahiko txotan bisitetut, hilarri betzu dode bertan, horrek ematen dit hausnarketako bidea, eta guzteko etan dakit. Bueno, bagoazen, Santelmoa? Bazen. Hemen, areto txiki honetan, hilarriak, estelak, dauzkagu, duela 100 urteko Euskal Herritarrak irudikatzen dituzte, estela horiek, eta dira pixkat gure lekukoak, edo gure gaurko publikoa, hemen daukagun publikoa, ez? Baina hemendik ordu gutxira, 21. mendeko 80.000 herritar inguru izanen duzu, zure handiko oso gertu, inguruan, presentzialki, San Mamesen, eta beste milaka streaming bidez, EITB-ren plataformetan, EITB honen, edo larunbat gauean EITB bin ikusia izanen da, ikuskizuna zuzenean, eta uste dut, Kataluniako telebistak emateko asmoa duela. Nik ezakit pello, horrelako ikuskizun batek, euskaraz egindako horrelako ekoizpen batek izan ote duen inoiz hainbesterainoko edapena. Bueno, puntu batetik bestera jotzea da, ez, kontua, ez, eta uste dut artista askok ireki dutela bidea azken, hamarkadetan, eta uste dute azken garaien esan berriz dago, duela urte pare bat egin zuen Ferminek anoeta, berri txarraken kolpe erraldoi hori duela hamarkada bat izan zen, ia hamarkada bat, eta aurretik, Michel Abegeritik Iriondora eta Laboatik pasatuz noski, zenbat eta zenbatek ireki duten bidea, ez? Eta hau uste dut badela beste pausutxo bat, egia da, aipatu duzunean bertigo puntxu bat ere sartu zaidala, ez daukat denbora gehiegirik horren inguruan hausnartzeko, ez? Oso sartuta gaudelako obran eta hori, baina bai, egia da, ez da gauza makala, jende asko da, Euskal Herritar asko gurekin, joan zirenak ez daude, baina nola baitere egongo dira bertan. Eta tentsio handia dago egunotan, nola daramatzazu azken ordu hauek? Tentsio handia dago, argi eta garri da. Astakeria da, sartu gara movida batean guk geuk ere ezagutzen ez duguna. Orduan berria zen zetak, hasi ginenean, berria zen mitoaroa bat, berria zen mitoaroa bi, eta mitoaroa 3 ere, eraman gaitu ezagutzen ez ditugun lekuetara, ez? Eta bai, noski, uste dut lantaldea oso puntu honean dagoela. Baina egia da, lantaldeak aurreko mobidetik ikasten du, baina karo, hurrengo batean sartzen gara, are komplikatuagoa den beste kontu batean, da berriz ere ikastera behartuta gaude, ez? Eta, horrek badauka bere alde positiboa, uste dute behar dugula, ze lantalde oso kreatiboa da, gogotsua, baina beste alde batetik ere dakar, zalantzarik gabe, presio maila bat eta tentsio maila bat, gero, ez dakit, ordainduko duguna igual hurrengo hilabetetan. Ordaindu, aposto handi bat delako, eta horrelako makroekoizpen batek kostu ekonomiko handia duelako. Ez dakit pello esan daiteken mitoaroa 3-ren faktura zenbatekoa den. Noski. 5 milioi eurotik gorako aurrekontua dugu, 5 milioi eurotik gorako gastua dugu, mitoaroarekin, mitoara 3-rekin, eta bai, zetak ekarrizko handia hartu du, ez da gauza makala. Eta gainera ari gara,
hemen ez dago Lastur, hemen ez dago Sony, ez dago Warner, ez dago Universal, gu ari gara, Euskal Herritik, eta horrek ere suposatzen du erronka handia. Egia da gu ari garela, baina 80.000 lagunek egin dutela ere proiektuaren aldeko apostu handia, 80.000 lagunek erosi dute sarrera, Mitoara 3, ez da gauza makala, eta Bizkaiko Foru Aldundiak egindako apustuari esker ere aurrera atera da proiektua. Claro, hori ere garrantzitsua da. Eta pentsatzen dut horrelako proiektu erraldoi baten aurrean kontraesan asko dagoela, eta bero egia da, kritikak ere badaudela. Fermin Muguruza, entzun genuen aurrekoan, esanez ETS taldeak jasotako diru laguntzen inguruan, esanez privilegiatu batzuek baino ez dutela hainbeste diru jasotzen erakunde publikoetatik, parekatu zuen Bad Bunnyren La Casitarekin. Ez dakit pello, zu ere Bad Bunnyren etxetxoan zauden. Bueno, ondo dago, nik uste dut garrantzitsua dela gardentasunez hitz egitea, gai hauen inguruan. Eta are gehiago diru publikoaz ari garenean, ez? Orduan, argik hitz egin beharra dago, eta hori sanoa da. Nik nire proiektua ezagutzen dut, oso ondo, barrutik, eta nire proiektua hitz egingo dut. Gure kasuan, Bizkaiko Foru Aldundiak ahalbidetu dugu espazioan sartu alizatea, San Mames. Fitorekin, Metallicarekin, Guns N' Rosesekin egin zuten bezalaxe, guri eskaini digutena da, alde batetik, espazioaren zesioa, San Mames, eta beste alde batetik, zelaiaren aldaketa prozesu hori eurengan hartu dute, ez? Guretzat, EHUko evento batentzat, Ruby evento batentzat, eta ez da gizek, ez? Hori da, guri eskaini digutena, ez da gauza makala, baina, bueno, ez da, euro bakar bat ere sartu gure kontuan, ez? Bizkaiko Foru Aldundiaren aldetik, hala ere, babesa potentea da, eta ezinbestekoa horrelako proiektu batentzat, ez? Orduan, arduraz jokatu behar dugu zalantzarik gabe horrelako babesarekin. Gainera, bueno, proiektuak dituen dimentsioekin eta karakteristikekin garrantzitsua da halakoak ere jorratzea gure kasuan mintzat. Eta zeintzu dira Mitoaroaren ezaugarri horiek? Bueno, kontzertura Mitoaroa 3 bihar eta etzi zuzenean, bai telebistatik hurbiltzen den pertsona orok ikusiko du ikuskizunak baduela bestelako dimentsio bat, ez? Eta ekoizpenak baduela bestelako dimentsio bat. Horrelako show bat eta ikuskizun bat prestatzen denean, normalean, mundu mailan, egiten da esfortzu, inbertsio eta lanketa erraldoi bat, gero hori eramateko mundu mailako 60-70 estadio ezberdinetara, adibidez Metallicak prestatzen duenean horrelako show bat, hori egiten du, mundu mailan zabaltzen du, ez? Gure kasuan guk one shot bat dugu. Hau da, San Mamesen gertatuko da, aste honetan gertatuko da, behin baino ez, eta horra maituko da, ez? Karo, horrek ere, ez, guk euskaraz abesten dugunok ere ezin dugu maila honetako ikuskizun bat mundu mailara eraman, ze ez ditugu 80.000 lagun izango munduko puntu ezberdinetan sarrera hauek erosteko prest daudenak, ez? Beraz, bueno, hori oso karakteristika berezia da, maila honetako show bat, horrelako leku batean, ez? Baina, bueno, nik uste dut denaren gainetik ikaragarri momentu ederra eta historikoa biziko dugula, San Mamesen, San Mames bitan bete dugu, gauza handia da hori, eta gainera sinistu nahi dut, eta badakit, naizela azken euskal artista izango San Mames betetzen duena. Hori bai, hau aspalditik datorren zerbait da. Nigo goratzen dut duela 13 urte, zu bendetan zeunden garai horretan, Arbizun, horrelako efemeride bat izan genuen. Arbizu herria 1813an Napoleonen tropek erre egin zuten, su eman zioten herriari, 1 urte betetzen ziren, eta zuk antolatu zenuen Sua izeneko ikuskizun bat, horrelako Mitoaroa txiki bat, 23 urterekin. Ez dakit jende asko ezagutzen duen hori, edo nola gogoratzen duzun, ez dakit, hasiera hori. Nik momentu horretan aitortuko dizut pentsatu nuela. Pelok gauza handiak egin behar ditu. Jo, uste dut, ez dakit nola esan, baina uste dut oso konektatuta egon daitekela hori egun gertatzen ari zaidan guztionekin, ez, Mitoaroarekin. Eta zuk egin duzulako konexio hori, zen nik pixkat ez ahaztua, baina ez nuen harremantzen nire ibilbidea berarekin, zeka urteak pasa dira, ordutik 6 urte pasa dira. Bai. 13 urte pasa dira, ez? Eta herri guztia lanean jarri nuen. Bai, eta, bueno, zuk zeuk parte hartu zenuen. Nik ere parte hartu nuen. Eta herritar pilo batek, ez? Oso gauza herriko izan zen, oso gauza ederra izan zen, ez? Eta oso arronago horrekin, ez? Mitoaroa 3, ez dakit, zer espero behar dugun, Euskal Herri distopiko batean gertatzen den zerbait kontatzen duzu, ez? Beti izan naiz oso Orwell-zalea, eta egia da, azken garaian bizi ditugun garai eta egoera geopolitikoarekin sentitu dudala nire parte orwelliano hori berriz pixka bat
azaleratzeko, ez? Eta hortik dator Mito Ara Hiruren motivazioa, eta bueno, sortu dugun unibertso hau, inauteriak eta mitologiaren arteko crossover moduko hau, etorkizunera eramatea ere, nik uste dut interesgarri ikusten duela, eta gai pilo bat landuko ditugu, Mito Aroarekin, batzuk kolpetik ulertuko dira, beste batzuk igual denbora beharko dute, baina bai oso pozik eta oso gustorari naiz mundu hori jorratzen. Geruz asko dituen ikuskizun bat da, Mito Aroa, baina oroar etorkizun ilun bati begiratzen dio. Ez dakit kezkatuta zauden, orain munduan gertatzen ari diren aldaketekin, edo etorkizuna horrela ikusten duzun. Ni publikoki maiz oso positiboa azaltzen naiz, baina onartu behar dut etxean naizela aspektu hauetan behintzat oso positiboa, nahiko katastrofista naiz. Eta ze benetan ikusten dut gauza nahiko komplikatu xamar ikusten dut, ez? Horri helduz planteatu dugu etorkizun distopiko bat, Mito Ara Hirurentzat, non zetak dagoen kontrol poblazionala estremora eraman duen sistema batean erabat integratuta. Zetak sistema horren parte da. Zetak sistemaren parte da, Mito Ara Hirun. Zetak sistemaren parte da. Hor badago beste irakurketa bat, Bai, zalantzarik gabe. Osea, ez dut gehiegi azaldu Mito Arak duen autokritika puntu hori. Uste dut aktoreentzat idazten ditudan paperetan, aktoreek niri botatzen dizkidaten hitzetan argiki ikusten dela autokritika puntu potente bat dagoela hor, eta gustatzen zait, ze uste dut ari naiz saiatzen autokritika, ari naiz saiatzen ariketa intelektual bat egiten, orain 36 urte ditut, eta beti pentsatu izan dut, ez beti, baina azken urteetan bai, agian ongi enkajatu dalanik ideologikoki arbizun, sakanan, ez dakit, egin alditu nik benetan hausnarketa sakonak, saiatu naiz benetako iritzi propio bat garatzen zenbait konturekin, hausnarketa guzti hauek ditut orain, azken urteetan nire buruan, eta horiek Mito Aroaren ardatzean daude kokatuta. Spoilerrik ez dugu egin behar, eta ez dezagun gehiegi sakondu Mito Aroan, baina bai, pelori buruz hitz egin nahiko nuke. Gu arbizuarra gara, biok lehengusu gara, belaunaldi berekoa gara, baina badugu adintarte bat, eta nik gogoratzen dut zu txikia zinenean, umea zinenean, nolakoa zinen. Etxera etortzen zinenean, oso mutiko mugitua zinen, mugitua. Etengabe gauzak egiten eta zurrunbilo batean sartuta, musika tresnekin, jostailuekin, gure aitona Josemarirekin zenuen harremanarekin ere gogoratzen naiz. Ez dakit nolako izan zen zure haurtzaroa? Nik haurtzaro zoriontxoa oroitzen dut, ez? Bere argitzalekin, zalantzarik gabe, ez? Kontu familiarengatik ere, tokatu zaigu sufritzea, eta horrek denak ikasketa dakar, ez? Eta egia da, argi eta garbi momentu honetan zuta biok hemen bali magaude, da bizitugun guzti horregatik, ez? Eta Mito Aroa existitzen bada ere, izango da horregatik ziurrenik, ez? Orduan, nik ikaragarri maitasun handiz oroitzen dut gainera nire historiaren parte izan den pertsona oro, ez? Onerako eta txarrerako nire historiaren parte izan den pertsona oro. Eta pozik nago, harro nago, ikaragarri lotua jarraitzen dut nire herriari, baina gainera era sanoan, kuadrilarekin ere harreman sanoa dut, ez dakit ikusten dut, ahalbidetu duela, bere argitzalekin esan bezala, ez? Eta sufrimendu oso potente batekin ere ahalbidetu du gaur hemen egotea, eta nik ere dituen inkietudak izatea, eta egun egiten dudan egin alizatea, ez orduan pozik nago eta harro. Hemen hilarriz eta argizaiola zinguratuta, hileta kantu nafarra eskaini zenion zure aitite Rose, gogoratzen dut orain, ez? Eta zu nolakoa zaren pixka bat ulertzeko, ez? Nik uste dut jende asko zaindu duzula, zure inguruan duzun jendea zaintzen duzula, zure aitite hil baino lehen gizon keinu polita izan zen duen berarekin, ez? Joseba Azkurdia zure laguna da, pilotari talde bat elkartu zenuen zure aitonarekin. Oso momentu ederra izan zen. Irujo, Eugi, Peio Etxeberria, Ezkurdia, harremana dut bereekin, zorionez, Josebaren bidez, ez? Eta aitonak zerbait jarraitu badu bizitzan izan da aititek, zerbait jarraitu badu bizitzan izan da pilota, ez?
eta egun batean, sorpresan azaldu ginenan, berarekin bazkaltzera. Eta nire aitonak Gero bada, Pello, beste dimentsio bat, ez? Zu Nafarra zara, Arbitzokoa zara, baina baduzu konexio bat Bizkaiarekin. Ez? Eta San Mamesen egitea mito aroa, eta San Mames izatea mito aroaren eszenatokiak badu zuretzako ere beste esan nahi bat, ez? Eta baita ere oso emotiboa. Ez? Zure kasu honetan zure amama bizkaitarra delako jatorriz. Amamak neguriko etxe batean zerbitzatu zuen, gaztetan, eta oroitzen zuen nola, bueno, Liperjeide familiakoi tea edo eskaintzen zionean, eurek nola joaten ziren Arriagara, ez? Gero. Eta behin Arriaga bete genuen, zetakekin, eta orduantxe, modu batera bestera, zirkula itxi zen pixka bat, ez? Berak esan zuen, ostras. Claro, garai batean haiek Arriagara zijoazen gaur egun, agian nire iloba ikustera joango ziren, ez? Eta orduantxe hasi zen nire amama ere, nirea pixka bat ulertzen, ez? Uste dut orain zikloa iztera goazela erabat. San Mames gauza handia da, berarentzat ere, eta uste dut ederra izango dela, ze han izango da gurekin, eta gogoz hortarako ere. Zu badukazu doai bat, Pello. Eta nik jende asko ezagutzen dut, zurekin lan egiten duena, zure inguruan dagoena, eta denek gauza bat esaten dut, eta da, zure inguruan jendea ongi sentiarazten badakizula. Ez? Jendea zaintzen duzula. Bai, ez dakit, nik naturaltasunez bizi dut hori, uste dut niretzat ezinbestekoa dela ere, inguruan dudan jendea zaintzeaz, eurek zaintzen nauten ere, eta nik zaintza asko behar dut. Zaintza behar dut, aldi berean ere behar dut, egur pixka bat sartzen dian jendea, pixka nire lekuan jartzen dagoen jendea ere, eta hor harreman horiek sanoak izan behar dira, eta harreman horiek zaindu behar ditut. Ez ditut beti nik nahi bezala zaintzen. Egia da gero, etxera itzulik, esaten da, hau esan diot, baina igual, ez, eta, haizu. Horrek badu beste alde bat ere, eta da, zu oso perfekzionista zara, gauza kontrolatzea gustatzen zaizu, edo behar duzu kontrol hori, ez dakite horrek ere zure lantaldean eta zure inguruarekin segurazki badu, ez? Patologia bada, eta diagnostikatuta daukat, eta bueno, oso alde ona du, alde batetik gauza asko aldi berean kontrolatzeko eta ulertzeko gaitasuna eman dit horrek, ez? Askotan igual zurekin nahi naiz elkarrizketan, baina badakit iziar hor dagoela, hurrengo galdera zein izan daiteke pentsatzen ari naiz, argia, espera, askotan hori, joera hori daukat, eta alde batetik ondo dago, kontzertuatan ere, oso ondo datorkit, baina beste alde batetik ere, bada kondena puntu bat, ez? Askotan kostatu egiten zait, relajatzea. Zugandik miresten dudan gauzetako bat da, hain zuzen ere hori. Hainbeste gauza batera egiteko daukazun ahalmena, ez? Eta hori show batean edo ikuskizun batean ikusten da, ez? Kantatzen ari zara, baina kantatzen ari zaren bitartean pinganilotik gauzak esaten ari zaizkizu, ez? Eta gainera eskaleta buruan daukazu eta dantza egin behar duzu edo ez dakit nora agurtu behar duzu, hainbeste gauza batera egiteko ahalmen hori. Nik neuk idatzi dut obra, Isabel del Moralekin egin dut lan asko, eta dena ondo ezagutzen dut, ez? Mito aroa, nire abestiak nik neuk idazten ditut ere, orduan nik neuk ekoizten ditut, grabaketak, azkenean prozesu osoan nago, oso sartuta, eta horrek laguntzen dit, berez oinarrian egon daitekeen, egon daitezken emozioz berdinak, eta horiek denak oso ondo interiorizatuta izaten, ez? Orduan, zorionez, horrek albidetzen du ere, bestelako gauzetan, eta forman gehiago pentsatu alizatea, eta hori, ez? Baina bai, egia da gauza asko ditu dela presente, zuzeneko bat egiten ari zen bitartean, eta bueno, gustatzen zait, esan dut, uste dut badakidala hori egiten, agian bizitzan ondo egiten dudan gauza bakarra da, beraz asko zentratu naiz horretan, eta zorionez horrekin pozik nago. Bai, lehen esandakoa, ez, nire patologiei esker eta batzutan ere zoritxarrez, pues horrela naiz, eta horrekin bizi behar dut. Eta egoa,
Pello, zure egoa kontrolpean dago, baita ere? Egoa, nik zer esango dizut, nik uste dut badudala inguruan jendea nire lekuan jartzen dauena, zorionez. Importantea da hori. Bai, ze laudorioak ere heltzen dira, orain mitoarorekin, hau da, bueno, baina gorrotua ere badago, jeita ere badago, ez? Eta hori ere eskertu beharra dut nik alde batetik, ez? Uste dut, garrantzitsua da. Ze ez oraingo arrakasta hau, baina modu batera bestera pertsonai publikoa izan naiz 20 urteetatik. Eta, claro, 20 urteetan datorkizunean arrakasta hori eta sona hori eta bar, arriskutsu izan daiteke eta nik hasieratik izan dut jende asko niri egurra ematen, ez? Batzuk konstruktiboa dira, beste batzuk bezain beste, noski, ez da hori, bueno, lanarekin bat dator, zalantzarik gabe, baina uste dut, bai, nire lekuan jarri nautela maiz, eta sanoa da, bai. Zu gizonezkoa zara, zuria zara, ez zara migrantea, heterosexuala zara, guapoa zara, ez dakit normatibotasun horretatik edo privilegio horretatik aritzen zaren edo erabiltzen duzun. Karo, zara esan duzu naiz, ez orduan, zalantzarik gabe bai. Privilegio hori guztiak nire alde jokatzen dute beti, ez? Gizartea horrela dago planteatua gaur egun, ez? Garai hauek, bizitzen nahi garen garai hauetan, igual are gehiago, ez? Egia da, hor ere hausnarketara jo dudala, ez? Eta azken urteetan, eta ez zetaken hasieratik igual ez nuen ainargi, ez? Baina azken urteetan bai ikusi dut, bueno, zenbait gai eta zenbait borroka nire egin ditzake dela, eta beste zenbait ez. Nik zanen duke, Pello, zure inguruan nolabaiteko kontsensu bat dagoela gizartean, ez? Ideologia ezberdinetako jendeak jarraitzen zaitu, hori ez da oso ohikoa gure herrian, ez? Eta ez dakit, zetak nolabait ere mainstream edo proiektu komertzial izateak baduen zerikusia, edo hori ote den gure gizartearen isla gaur egun. Nik uste baietz, modu batera da bestera, ez? Nire nahi soziologoa, historiadorea, ez, eta agian hemendik urte batzutara errazago aztertu ahal izango dugu jasotzen ari den guzti hau, ez? Baina euskal gizartea aldatzen ari da, zalantzarik gabe. Eta bai, uste dut zetak elitzatekela posible izango duela 20 urte, 30 urte, ez? Uste dut orain dela, zetaken momentua, eta jasotzen ari den guzti hau, ikuspegi soziologiko batetik ulertu beharrean gaudela zalantzarik gabe, ez? Ze, karo, ez da ohikoa, ez du halakorik bizi orain arte, ez? Eta egia da, zuk esan duzuna, ez? Espektro ezberdin askotatik datorrela zetakengana, egia da nik ideologikoki egin duan lanketa publikoa dela, eta zetaken argi eta garbi badago kutsu politiko potentea eta kritika, euskal artiston izaerarekin bat datorren, historikoki, bat datorren kritikotasun maila hori dagoela, egia da beste forma bat hartu duela orain, zetakekin, nire izaeragatik garaiak aldatu direlako, egun bizi dugune gizartean enmarkatzen delako zetak. Baina egia da horrek ere albidetu ditu dela beste zeme gauza nik asko maite ditu danak, ez? Horien artean adibidez, nik orain azken garaian sumatu dut Iruñean adibidez, kaletik nola Nafar Riberako jende askok gelditzen hauen, eta jode, te vimos en la vasca. De verdad, es que es navarro el chaval, que no sé qué. Eta zetak bezalako proiektu euskaldun batera hurbiltzen ari den jende sensibilitate oso ezberdinetako jende, hainbeste jende hor dagoela pentsatzeak ere betetzen nau, ez? Eta Nafarroa Riberarekin daukator fijazio moduko bat, eta horrek egia esan eman dit ere bultzada eder bat. Bueno, ikuspegi soziologiko batetik adibidez hori, nik uste dut, elitzatakela posible izango duela 20 urte. Eta mundu mailan gertatzen ari den beste fenomeno batek ez dakit zenbaterainoko eragina izan duen, ez? Homoaz hitz egiten da, pandemiaz geroztik nire teoria da gizartea neurosi batean sartu dela, ez? Antsietatea handia dago gizartean, gauzak ez galtzeko, gauzak egiteko, sarrerak azkar eta momentuan erosteko, ez? Eta zegitze puntutaraino, antsietate horrek ere baduen zerikusia bi San Mamés betetzearekin. Zalantzarik gabe zerbait dago hor, ze kontuan hartu Aztilen, zetaken 3. disko hau, honek arrakasta handia izan zuen, eta gure aurkezpen bira ikaragarria izan zen,
3.000 sarrera saldu genituen Iruñean, 4.000, 5.000 hemen Bilbon, hori astakeria da. Nik urte asko daramatzat musikan eta aretoak betetzea gauza komplikatua da, eta benetan ikaragarri pozik ginen horrekin. Baina, egia da, mitoaroarekin Iruñean 3.000 sarrera saltzetik pasa ginen 28.000 sartzera. Eta gero 45.000 Donostian Ilunben, eta orain Bilbon 80.000, ez? Orduan, nik uste dut, zetaken goraka da, potentea izan da, aztiken diskoak eragina handia izan du, baina hor beste zerbait dagoela uka ezina da, ez da, FOMOak eragina du, seguru, pandemiatik gatozen. Pandemiatik datorren proiektua da zetak hasi zen eta pandemia berehala erori zitzaigun gainera eta hortik gatoz. Orduan nik uste dute badela zetak ere horren isla. Zeinen ederra izango den, ez? Hori izan zen pandemiako zuen goiburua eta ederra ari da izaten benetan, ez? Ez dakit behin hau gertatuta, Pello, zein den hurrengo pausua, zein den hurrengo beltokia? Bueno, nik nahi dut ulertu gertatzen ari zaigun guzti hau ere, eta hortarako ere denbora behar dut. Orain, baditugu bestelako proiektuak eskuartean, ezin dugu geldirik egon, zetak da proiektu oso dinamikoa, eta egia da San Mamés inflexio puntu bat izan behar dela, zalantzarik gabe. Eta nik nahiko nuke, behin San Mamés pasata, fundamentuzko hausnarketa bat egin, ze puntutan gauden ulertzeko, soziologia ere ulertzeko, ez? Guztionen atzetik dagoen soziologia ere ulertzeko, eta ikusteko zer dugun orain eskuartean, zer garen, zer da zetak orain. Claro, zetak ez da duela 3 urteko zetak, zalantzarik gabe, zerbait gertatu da, nondik jo behar dugu orain, zer egin nahi dugu, uste dut urteak emango ditugula, horren inguruan hausnartzen. Egia da alde batetik honek aukera ederra eman digula ere bertakoa lantzeko, horrelako show masiboak prestatzeak hiri bakar batean horrek ere eman digula aukera hiri horretako karakteristikak txertatu alizateko showean, hau oso interesgarria zait, eta ez dakit, hausnarketa prozesu bat hasiko da honen ondoren, bestelako proiektuak jorratzen ditugun bitartean, zalantzarik gabe, zetakek badaukaia urrengo pausua prest. Eta horretan daukagu lantaldearen puska bat ja buru belarri, San Mamés aurretik, eta San Mamés pasata horretan jarriko gara. Ez duzu ezer aurreratuko orain? Ez dut ezer aurreratuko. Songi Pello, bihar, ostirala, larunbata, San Mamés, Bilbo, EITB-ren plataforma ETB honen zuzenean ikusi ahal izanen da larunbatean, baita ETB bin ere, hor ikusi ahal izanen da Mitoaroa 3 ikuskizuna, arrakasta guztia, Pello, eta ez dezazula arrastaka amaitu, arrakasta bai, baina ez arrastaka. Bezarka handi bat? Mila esker, Mikel. Lazarra.